Oraino beta amar urte euskara herria berera herria arazoa zituen, orain ere badauzka, eta guk, ba, bueno, herriaren inguruan zer gertatzen zen ikusita, kantatu genituen gozo batzuek bat zen, hau, alkartu behar ginera zerbait egiterakoan. Orain ere, asignatura hori pendiente dago, eh? Bueno, eta kantat guztiek egin orduko eta gure saioak egin orduko nahi nuke euskaldunari baimena eskatzea gaurkoan pizkatxo batean dela egitea. Hemen ikusnekoen arte, badurik gure dago lagun batzuek euskera ez dakitenak eta bereiek ere jakin behar dute guk gari hortan zer kantatzen genuen eta, bueno, azalpen horiek egitea uste dut gaurkoan euskaldunon baimena esango dutela. Hace 30 años hablábamos del programa Euskaldun, de la unidad, los programas que teníamos, y una canción titulada Alkartu hablaba de unidad, asignatura pendiente. Hoy estamos en el mismo tema de hace 30 años. Alkartu.
ez dut diren, horita nazien, baina ziren, baina gaur ere, Euskal Herrian badaude horrein, eta norbait, eta pila hori.
Eskerrik asko.